ekintzak ere aztertu izan ditugu, eta bueno, hor identifikatu dugu norden salbatzailea, nor gainditu dituen arazoak, norden menpekoa, norden autonomoa, eta nork erabiltzen duen indarkeria. Datu hauek hauetan ez asko sartuko, baina bai ikusten da, badirudela neska gero eta autonomoagoak direla, arazoak gainditzeko joera dutela, gaur egungo literaturan, 80ko hamarkadakoarekin alderatuta, eta salbetzailearen rola dutela gehiago. Baina ondino ere, ba, menpekotasuna edo menpekotasun ekonomikoa edo, edo gizonarekiko menpekotasuna, ba, horre ondino arrakala dagoela antzematen da.